kostauko jat mogollon, Kamarara begirat, ni ohituta hau jentiari begiratze. Bat aukeratu beharko bazenu, irakurri edo kontatu. Hau da, zein maite duzu gehiago, ama edo aita, ezin da. Maite dut kontatzea batez ere, baina asko disfrutatu izan dut nire semiari irakurtzen nionean, gauero ipuinaren momentu hori asko gozatu dut, orduan biak mesedez baleike. Ze esango zenieke saioan zehar mugikorra piztuta dutenei. Esan edo pentsatu, ze pentsatu gauza asko pentsatzen ditut, baina esan, begira, nik haur txikien saioetan beti iten dut tratu bat, eta beraiei esaten diet. Gurasoren batit mugikorra jotzen baldin badio, zeingo dugu. Eta gozada bada ikustia beraien begien dizdira, holan hori da gozada bat. Zein ipuinetan ez duzu sinisten jada, errealitate gordina, baina hori, fikzioa ez den errealitate hori erakusten diguten ipuin horietan ez dut sinisten. Faktura egitea baino gauza okerragorik badago, bai, plataforma elektronikoen bitartez bidaltzea. Ahaztu zaizu ipuinen bat inoiz saioren baten? Baita ere, ipui osua ez, baina pasarte bat bai, eta faena bada, ze aria galdu ez gero larri ibiltzen geha. Egia da ikasgai oso importantea dela baita ere, ze behin azten zaizu eta hurrengoan ez zaizu inoiz ahaztuko. Zer da zure saio baten ondoren esan dizuten gauzarik arraroena? Ez diate, igual gaizki dago esatea, baina oso hitz politak esaten dizkiate ipuin saioen amaieran. Gauza arrarorik